Kaixo, hitzako lagunek eskatu digute Euskaraldiko bizipena kontatzeko eta nik badauzkat pare bat anekdota edo bueno, pare bat bizipen bueno, iruditzen zaidanak interesgarriak izan daitezkela, bueno, niri behintzat interesgarrien zaizkidalako personalki. Batetik, ba, aste honetan izan dut guraso bilera bat, ni lanean ari naiz Miranda de Ebrotik nahiko gertu, hemen Ribabellosan, irakasle moduan, eta aste honetan izan dut bi gurasorekin bilera, eta banekien horietako batek euskara zekiela, baina bestea, ba, ez nekien ziur ulertzeko gai izango ote zen, eta orduan galdetu egin nion, euskaraz ulertzen dut, eta bai, ulertzen dut. Eta berak dena erderaz egin zuen, baina uste du lehenengo aldia dela elebitan egin dudana horrelako elkarrezketa bat, zegia da egunerokotasunean elkarrezketa elebidun motzak errazago egiten ditudala, bai euskaralditik kanpo ere, ba, komertzio batera sartu eta ogia edo dena delakoa eskatu euskaraz eta bueno, ba, azkenan keinuen bidez edo ez, lortzen duzulako ulertzea, nahiz eta beste gazteleraz erantzun, baina horrelako elkarrezketa sakon bat eta sakon eta luze bat eta gai garrantzitsu baten inguruan, ba, uste du lehenengo aldia izan dela eta bueno, ba, ikusiet posible dela eta ba, horret postu nago. Ez? Eta bestetik, bueno, iruditu zait, Euskara aldia denez, ba, guraso hauen kasuan, ba, prestatuago dozatu zela edo bueno, ba, bazikitela horrelako egoera bat gertazitekela eta ba, beraiek ere, ba, disponibilitate, bueno, prestutasun horrekin etorri ziren, ez? Eta orduan alde hortatik ba, oso positiboa. Eta gero, bigarren anekdota edo kontatu nahi dizuedana da, ba, atzo bertan, trago bat hartzera jo ginen Gasteizko zerbezeria batetara, eta ba, ez dakit, nire aurre iritziek edo intzuten hor klak bat, eta pentsatu nuen hasieratik ez zuela jakingo euskaraz. Eta orduan esan nion, zer kaina bat eta zurito bat. Eta egin nion, ba hori, keinua, ez, ba, laguntzeko. Eta ba, horrelakoetan konturatzen ez, espresibidadea ere areagotzen zaidala. Eta nola izan zen bere erantzuna, eta esan zian, bisek normalak. Eta orduan, ba, kriston tonta aurpegia geratu zitzaidan. Eta esan nion, bai, bai, biak normalak. Eta, hoxe, ba, graziosoa iruditu zitzaidan nola ikusi nuen nire burua keinuka eta besteak ondo baino hobeto euskara zekienean. Eta hoxe, bueno, hori izan da kontatzeko neukana. Animo denoi eta eutxi euskarari. Aio!